Bistan da, Gipuzkoar bezala, eta Bailarako Debabarrenako hiritarrentzako egun importantea da, gaurkoa. Izan ere, aspaldi bertako hiritarrek eskatutako azpiegitura bat, bidegorri bat gaur inauguratzen dugulako. Esan diatenez, lehenagotik ere jendea badabil, eta nik esango nuke hori dela inauguraziorik horrena, jendea ibiltzea, baina ofizialki gaur ematen diogu irekiera azpiegitura eder honi. Esango nuke lehenik eta behin bi herrien arteko lotura dela, Eibar eta Elgoibarren arteko lotura izanik, Bailarako bi herriak gehiago lotzen ditu, eta nik esango nuke Gipuzkoa eta Gipuzkoarrak ere gehiago lotzen dituztela. Horregatik da importantea, azpiegiturak egiten ditugunean lotura hori indartzeko egiten dugu. Egia da, lan konplexua izan dela, zaila izan da, baina esan gara gauko baita eta zorion du gobran lanean jardun duten guztiei, arduradun eta langile guztiei, bere garaian, bere denboran bukatu dalako, eta hori niretzako oso berri hona da. Azpiegitura honek 2,3 kilometroko luzera dauka eta inbertsioa 5,1 milioikoa izan da. Ikustu duzun bezala inbertsioa importante da, eta azpimarratzekoa baita ere nola Europatik jasoko diren 4 milioi, beraz, egun hauetan, gaur bertan ere, Europako funtsen inguruko informazioa daukagu, atzo lehendakariak berak eman zuen prentsaurrekoa, eta ikusten dugu hor, benetan, garai hauetan Europaren finantziazioak ze importantzia daukan, baita ere, adibidez, azpiegitura hauetan. Baita ere, hor, urrats importante egiten dugula Gipuzkoako bidegorri sarean, une honetan, eta azpiegitura honekin, 353 kilometroko azpiegitura daukagu bidegorrietan Gipuzkoan, eta ratioa da, 59,5 kilometro 100.000 biztanleko. Eta horrek kokatzen gaitu, bai gure inguruan, erkidego mailan, eta baita ere, estadu mailan punta-punta. Beraz hor, esan dara daukagu, egin dugun, eta egingo dugun esfortzuak baita ere, gure inguruan bihurtzen gaituela bidegorri ikuspegitik referentzi bat, eta hori azpimarratzea baita ere, funtsezkoa zen gaurkoa. Bukatzeko, pandemiaren garai honetan bidegorri sareak erabilera handiago eduki du, eta hori bintzet, emaitza hona da, jendeak azpiegiturak geroz eta gehiago erabiltzen ditu eta pandemian oraindik gehiago erabiltzen ditu eta nik gonbidatuko nituzke hiritar guztiak erabiltzatela geroz eta gehiago gure bidegorrien sarea eta noski gaur inauguratzen dugun bidegorri hau. Eskerrik asko, hemen egoteagatik Debarrenako herritarrentzat hain garrantzitsua den egun honetan. Eta guretzat ere bai, Foru Aldundiarentzat eta mugikortasun sailarentzat gaur egun berezia delako. Izan ere, 2020 urtea hain zaila eta mingarria izan denez, guztiontzat hain desberdina hemen egoteak, bidegorri berri honetan urte zaila itxaropenez eta positibotasunez izteko aukera ematen digu. Eibarko eta Elgoibarreko herritarren, hau da, Debarren auzoaren eskaera historikoa betetzen dugulako. Guretzako erronka bat izan da, behin da berriz eskatu izan dugu Eibarrekin edo, beste gure oinarteko bidegorrisa, matarako genetan bidegorrisa Elgoibartikan elkartzia, beste herrien batekin ero, ze honeko nurak ekarriko dizkigu hori ez da, ze aprobetxatuko ditugu beste nola ere bai. Guk Eibarrekin beti eki dugu lotura, baina oinezko ere bai ekiko dugu. Eta, hain zaila izan den proiektu hau, horrek ekarriko dizkigu beste aurrera pauso batzuk ere bai. Adibidez, gure bidegorrizan ez zehonak giritan eta hori etorriko da, argisa, eta beste aurrera pauso batzuk, hemen ez da gelditzen, no? Nik Eskuela de la Esperientziakoeri edo Esperientzia Eskolakoeri eskerrak eman, proiektu hau atera dozuelako mai gainera, eta hola lortu dugulako Elgoibar eta Eibar lotzea, eta ia amendikan aurrera lortzen dugun, beste herri batzuk ere bai Debabarrenean lotzea, eta nola baitz ere bai, pixka zabaltzia bai, lotzen gaitxu hon, hemen gaudeka ez edan Eibar eta Elgoibar, baina badaude beste herri batzuk ere bai, eta hementxe hasi gara, adarra botatzen ez da.